esker mila, benetan, hori, osea, maite zaituzte, egia. Bueno, irutxuloko hitza. 200 euro gutxiago, joder, hace putada. Hace putada, berriak. Urrengo igandean, Gazte estenan, ametzirkoa salgai antzeslanaren estrenua. Buah, txabal, joko naiz refijo. Beste albiste bat. Eizagirre igeldotara Donostiko alkatea, hori bai dela txiste bat, osea. Beste albiste, bai. Kantu gira, bai. Hemen jartzen duena irakurtzen naiz. Badakizu ze periodiko da, Vale. Zer. Venga, txalo bat, joan entzakore bat. Lo bueno hori zer da, zure ama edo. Zanio zu jendeia, ziko. Bai, baina... Ez dizu zanio periodikoa goizetan irakurtzea da. A ber, baina hitzak komunean 2 eta 3 ordu irakurtzeko ematen du, Kriston ondo da, hola. Bai? Hombre, etortzen da kultura... Kani oinaz de txampua irakurtzen. Zein txampua edo Gameboya jolazten, txikitan bezala. Bai, gero kakak gelditzen gorra gaina, Baina Tetrisea jolazten... Hori da, edo Super Mario da, hori da. Pieza gero ditzen da, plop, irean egitzek, bai, hori da. Da, zer jartzen pa? Ba, da, Donostiko euskarazko egunkari bakarra, Eta... Tinkalarria duden izteko, kauen la hostia. Tinkalarrian izteko. Bai, tximista, raskarri bat, bai. Tinkalarrian. Bai, euskiz ematen dut orain, Hostia, xere. Bai, Googleen jarri dut, tinkalarria. Horrek zea bat merezido, horrek titular bat merezido. Titular bat, zer jarriko benioke. Irutxuloko hitza. Irutxuloko hitza ez dute isilduko. Hori ja... Hori manifako pankata. Bai, lehen, ja orain ez gaude prozesu horretan. Bale. Este zerbait modernoagoa, orain egingo ezake. Txulo beltz batek irensteko kinkalarrian? Oteita, lasai, oteita, lasai. Ez, orain bizkat igual, flasmod, eta hitza. Deno berak, hori, ematen da, baina... Irutxulo txuleatu nahi digute? Bale, hori gustatzen zait. Nire gustatzen zaitu hori, irutxulo txuleatu nahi dute. Txe. Igual, baikorra, igual beto. Untxada. Patxulo, irutxulo. Hori da. Bueno, hori da. Eta patxulo gure, bai, ez? Baina... Vale. A ber, zer esan behar nizun, bueno, nora ziko da, zein gorego. Bueno, nik... Ez que beti ez da bai da, berdina nora ziko da, eta... Claro, que noska batik izten dagoenean biokorroka, baina... Baina, zue gontzera urtsularekin hitz egiten da nio paso. Pues bani bat garen historiatxo bat esteko. Konta, mikroa o... Ez dakat beharrik. Vale, nik igual egin dezake Nelson Mandela... Oso ondo proiektatzen den, Felipe eta guzti. Igual Nelson Mandelaren mutua bezala egin duzake. Venga, vale. Bueno, historia kontatzen parare. Zue badak zue. Indian. Zeni izan den hau. Indian, badaude gizon batzuk. Gizon batzuk, Sadu izena gatenak, Sadu. Eta hori ez da hartu latigo bat hostiak ematea, eta zertzen bitatea, Sadu. Eta horiek gizon sakratu bat dira. Hola da, aguantatu bat dezu. Parlo mikro, bat. Gizon sakratu horiek ze egin duen, gizon sakratu horiek promesa bat egin duen, bizitzan bat. Zer bat egin duen, eta ez kumplitu. Horiek bat egin duen, eta kumplitu egin duen. Normalena izaten da Sadun tarten. Bizarra eta hilea sekula ez moztea. Hor promesa errexea. Ni hasi nahi zako izan. Hori zetan normalena, baina promesa oso arraro ide. Baldarik. Erron. Nik ezagutu nusatu bat adibidez, prometituzuna bizitza guztin zutik etzara bere izibiliko. Eta arrastak ebiltze zen. Oain jende asko lan bila bezala, igual, arrastak. Eta beste baten bazan, eta hau da kuriosona, prometituzuna eskue itxi, eta bizitza guztia, holaxe, eskua itxi da pasatzen. Nei hori esango, ne kaben dio.
Honek balioik, honek. Eta iritu zitzan, zein interesantea tipori. Ni tipo horrekin biziko nitzake. Gustoa, pixua, konpartitu nuke tipo horrekin. Ba, zu imaginatu, tipo horrekin antxe, sala junta, tipoa, ba. Hola? Bueno, Kali. Eta, eta nire esan, Dios, un behar eta sadu. Sadu, zezatzea, sadu. Vale. Sadu. Zera, como una garbitu barrazio. Como una garbitu barrazio. Nola ingo dugu eta, ingo aldeu, piedra, papel, tijera. Arante, piedra, papel, tijera, ai! Medio egiteko zain. Listo, baina mi. Txalo baina ondo. Txalo baina joan ezak. Ordu zein hasikoa? Ordu, ingo badegu. Piedra, papel. Izan, lokala politia da, baina mekaren dio zen mikro. Nikoa de los 80 telebista, bezala. Nola nahi nekin? Ingo dugu harri horriar, nik ez dut entzun pixka bat historia, zen egoen pizkarreko minarekin, baina harri horriar. Bai? Venga, bat, bi eta hiru. Vale. Baina ez teko hostiek entzun. Asi ahi, bueno, zuegi, jo, txiki, antiguokoa, venga!